kezkatuta ari gara jarraitzen Petronorren gertatzen ari dena. Azken egunetako isuriak, lehendabiziko isuri oso fuerte bat egon zen, sekulasko suteekin eta kearekin eta bar, igandean, eta hortik eskapatu ziren, emisioak egon ziren, toluenoarenak, xilenoarenak, bentzenoarenak, osasunarentzako oso kaltegarriak diren kontaminanteak, ezta. Baina gaia etzen hor bukatu. Atzo goizean, sekulako isuriak egon ziren, eta bentzenoarekin adibidez, 21 bider isuri zen urtean batazbesteko gehien isuri behar den kopurua. Airearen kalitateak erregistro horiek hartu zituen. Iritsi zitzaizkigun testigantza ugari. Esanez sekulako usainak zeudela, gorakadak emanez jendeari, buruko minak, begietako azkura, eta jendea oso kezkatua zegoen. De hecho, jendea egon zen, herritik joan zena, bere beste herrietako familiengana eta bar. Eta iruditzen zaigu, ez dela bidezkoa eta ez dela onargarria inondik inora, gaueko 9 arte neurririk ezartzea jendearen autobabeserako. Ze gailurrak izan ziren goizeko 10etan, 11etan, inguru hietan. Eta egun osoan ibili zen jendea kaletik, ibili ziren haurrak kalean kirola egiten, eta bar, oso berandu ibili zen Jaurlaritza, eta beraz oso berandu ibili zen udala ere abisuak emateko orduan. Kontutan izan da, abisu eman zuten orduan, egoera etzela hain larria goizeko orduetan izan zena baino. Errore bat da, aktibitatea mantendu izana. Eta gainera, Jaurlaritzak egin du, erreakzionatu du berandu, eta erreakzionatu du kapitulu hau minimizatzen. Jendeari egia den bezala eta neurriak diren bezala eman behar zizkion momentuan. Edozein kasutan, iruditzen zaigu ez dagoela batere argi ea Petronorren dauden arazoak amaitu diren, eta uste dugu Jaurlaritzak egin behar duela guzti hau ondo inspekzionatu, ondo vigilatu, eta beharrezkoa baldin bada santzionatu. Ze bizilagunak merezi dute ondo informatuak egotea denbora guztian zer pasatzen ari den, eta batez ere zer egin behar duten neurri babesatzaileak zeintzuk izan behar diren, bere osasuna babesteko. Jendeak kezkatuta dago Petronorrekin gertatzen ari denarekin eta bere osasunarekin. Eta horrekin ezin da jokatu, eta ezin da larritasuna minimizatu. Beraz, Euskal Herria Bildu ere batuko da datozen egunetan egongo diren mobilizazioetara.